Jose Francisco izeneko semea eskondu zitzaienean, barkuen zatiekin egin zituen altxari guztiak. Jose Francisco Odriasolari Tubal izango zioten herrian. Amona Anaren eta Maritxuren aita izango zenari. Tubal zuen Goitizena izan bereko itsasontzia zuelako. Maritxuren esanetan. Ontziari Tubal jarri zion birraitonak. Horize zuelako gustoko liburua. Gauero irakurtzen zuen. Tubal, Bibliaren arabera Noeren bilobazen eta Babelgo dorrean egotea egokitu zitzaion. Esteban Garibairen Los 40 libros del Compendio Historial de las Crónicas y Universal Historia de todos los reinos de España liburuak azaltzen du. Babelgo dorrean sortutako 72 hizkuntzetetatik bat euskera dela, eta hizkuntza horixe hitz egiten hasi zela. Tubal batean euskara. Hain zuzen, Iberiar penintsulan etorri zen, eta bertan gozo egin zuen Tubalek. Hori gertatu zen uholde handia baino 120 urte geroago. Kristo aurreko 2123 urtean. Beti ere liburu zaharraren esanei kasu eginez. Gizon saiatu zen Tubal. Otsagabia izeneko negozio gizon nafar batekin egin zuen tratu ontziaren erakitzeko. Garai bateko tratua hitzezkoa paperik gabe. Otsagabiak dirua jarriku zuen eta Tubalek lana. Biena izango zen ontzia, baina bata lehorrean geratu zen eta besteak itsasoan egingo zuen lan, ontziburu. Horrelaxe ordainduko zion zorra.